Tira, demora bat bai, aurreko lanak esango du bermasterizatu zituztenetik, esateren joan publikatu zituztenetik, baina, bueno, maketak hortzeuden eta bermasterizatu eta vinilodan atera zituztenetik, oraingo honetan izenburu bitxi batekin datorren lan batekin datoz. 21, 22, 11. Hori ulertzen duenek edo deszifratzen duenek baldin badago bere horretan, txapeldun. Baina, bueno, tukataldeaz ari gara eta tukataldeko sortzaileak, gaur egun gehiago badiren arren sortzaileak, Josu Aramarri eta Txomin gurekin ditugu. Kaixo, iketo zer moduz? Haupa, amen, ederto. Bueno, esaten ari nintzena, ez? Gauza bada titulu bat ematea, eta gauza bada deszifratzea titulu hau. Claro, gauzak ezin dira ipini hain errez. Dena daukagu errez egita. Baina aurreko lanaren aritik doa, aurrekoa, sekule inok ez dago esan gure izena ondo. Ados. Orduan, aurreko deitze santuka esaten da. Bai. Eta ongu, bat iru, bat bi, konturatzen gara zer dan? Karo, bai. Bai, bizkat horren aritik, da, alfabetoan T, U eta K zemagarren letrak diren euskal alfabetoan, eta tartean gidoi bat. Ados, orain bai. On bai. Begira. Buruari ematen diozu, izenak eta ematerako garaian. Bueno, ez da Ule bai gehatu zeu zatxikin hani. Bueno, esan dut ez, nola baitere biko moduan aurkeztu zinetela, naiz eta gero zuzenekoetan segituan ez, pasa zineten gehiago izatera, orain ja Markel Uribe eta Jose Lastra taldekide moduan edo aurkeztu dituzue, okerrezpaldi manaiz. Bai. Bai, gazi da, geubizio zen eta aurreko bermasterizaren dunin, aurreko diskuta hori, bizio ginen duen, eta Jose Lastra lagunduzkun batek lautan, garra baten duen. Baina hon ja, aurra pauso bat egon da, ja taldekide oso zut dizela, zen dute. Kantagaz egina etiketzen, Lastra pasatza gure gozetuk, eta beragen dago beran teklago marabillosuk, eta Markel bebai, Markel semi, aziratik engainan eban zetitzen eban, poteko era berezixe, eta gazte punto on bat eukala, eta asko moleikela tuka, eta tuka ulertzen ban bera, ez? Eta guzta, txarragoa dana, guzta. Txarragoa dena zergatik? Ez, ezagera bat, hain gazte, gu asko harritzen gatxun gauza bata, ongo gaztikin, gaztik urbiltzen gatuz, eta Markel da, ez? Horren gauza bat, osea, gustatzen gako, super implikata, bueno, beste taldekide bata, orduan, oso politxera ikusti bai, ez? Beste belaunaldixak zelan sartzen dizen gaur erroion. Bueno, izan daiteke baita ere, gisa honetako musikak sortzen da biltzala gaur egon gazte asko, ez? Izan New Wave-a, Synthwave-a edo ez dakit post-punkaren bueltan, ez? Soinuek bilatzen ari direla. Zuek oraingo honetan mantendu duzue, esentzia hori guztia, ze 80ko soinua lehen instantetik, ez? Olako zera bat badago gainera, ez dakit, sinte bat flauta hotxarekin ere iruditu zait, bazegoela hortik. Bai. Mr. Lastra. Lastra, bai. Eta gero, bueno, iruditu zait, baita ere, ez dakit eta horrela den, aurreko diskoan, berezitasun moduan esate zenuen, ez, bazen dituztela olako ritmo kutsa batzuk gordeta, diskoa sortzeko erabilizen dituztenak, eta horiek erabilizen dituztela, eta ez dakit ritmo kutsa berak ez oto dituzuen erabili disko honetan. Bai, eta ez, bai. Desberdinak ibilioz, Lastraken jagor oso lanfine, nik launa izaetzete, aukeri bakasuek askukin entzun, hau disku hau. Ze, ostra da, bihar bat hor, gaur egungo Bluetooth speaker honekin ez dizen errepaten gauzataz, ez? Sasoi bateko ekipukin detire, baina kriston biharra da Lastraken jabena baitek lautan, txominek programa dauz erritmukoa onarte modun, baina gero beraken jau, bueno, bazka honetako igual ibiliko trasladara beste ritmo kutsa bateko sonidu berta, eta bueno, kriston biharra da horratzin, eta nik uste dut hori dana ikusten dela, gero dakarren, biharra dakarren osotasun horretan, ez? Dori baino bexiago da, ni beraz egon itzanen berretan,
Nik egin noan base danak, ez? Bera gainetik ez aztan. Zeratik izan berde, igual bateria, zeratik ez dugu lantzen beste erabatea dugu, ez? Gero esan etzan, eta nik egin dutena nun gehatzen da, zertan da, ez? Oso erantzun da berra ez azten, eta egixe da. Zuk eizune hortxe da. Hori pasa, nik gainetik landu dut beste erremakutza bateaz, eta bikoiztu den du. Eta da, gauza berezi da. Horretik ere, nik neu, da jozorek gehatu ginean, zein. Bai, hau bete egin. Esentzia hori hartu eta bere mundura eraman tuka zabaltzeko. Hori erra ezin da. Bai. Gero, geruzat desente entzuten dira gitarrarenak, ez? Galdera sortzen zaidana da, ea, geruza guztiak gitarra berarekin eginda dauden. Ke ba. Ez eta bai, ondosuz, erantzun jozut honik. Bai, ez, gitarra diferentik ibilioz, eta horretaz aparte, gitarra jolet diferentik izan eran be, bakotxak beran, personalari, beran karakterra gehitzen dutza, ez? Joteko modu diferenti gai. Eta aparte, igual ez, nahi dan beste gitarra diferente, baina gitarra diferentik ibilioz. Baina, Hala ere. Amplifikador bakarra. Hori bai, hori gixera bai, hori errezai dakazu bai. Nego piri zar bat zatika jausten nahi izan. Emanuen konpontzera eta esan zen. Zerri da, bestorreza eta dena berriztu beharko zen. Berriztu, nahi zazoi hortako da. Eta hanbi hori berriztuta eta dano gatu ginen. Zerra dago, ze ondo dago. Orduan, gitarra ezberdina, efektu ezberdina, ez da. Efektuak eta bai. Osa, ez zuk zerbait antzeman dezu. Batez ere lehendabiziko kantu honetan, ez? Esaten nuen, gainerakoetan efektuekin eta esan duzu bezala, efektu pila daude, eta hor ja gehiago nazten zara, baina lehendabiziko honetan, nola, efektu aldetik, ez dago nahin beste gauza, ez? Gurriko egun senti urdin honetan, ez dago hain beste gauza, bestekin alderatuz behintzat. Ez dago hainbeste kontu, esaten nuen, hemen zerbait badago, bai, noski, gitarra jotzailea desberdinak hori bai nabaritu daiteke edo jotzeko modu desberdinak, teknika desberdinak, bakoitzak bere zera, baina soinu horretan, horregatik, eta behintzat, zerbait, zuk esan duz, zerbait, bazegoen hor, antzekotasuna ematen ziona. Esaidazu nor nahi zen, hemen flute, esan dudan moduan, sintetizadore batetik, organo batetara pasatze gara nola baitere, eta, hemen, hainbat eta hainbat gauza daude ez, baina bai, gitarra garbiak baditu hainbat efektu esaterako, baina gitarra garbia bilatu duzue. Gitarra garbiena duen kantua da? Bai. Bena garbiena duen kantua da. Txomin horren bila junzan lehengo minututik. Eta zergatik nahi zenuen zerbait garbia? Eta zergatik ez? Ez galdera da. Ez pasatzen den. Gure hausnarketa daizka hemetan izan da, eta zehatzik ez. Ados. Beti egon gaz, bizkata hemen jantzin berde, eta hemen eta nik ezan jozue, hau kantina dut izati, osea... Biluzik. Eta hori baina beriago esango izuta. Beste honetan da gauza oso berezia. Abotza da, nik etxean grabatu nuen lehenengo toma. Hori zen beste gauzatako bat esan behar nuena, ea zergatik zuen alako haize bat bestela du, eta klaro, ziurenik izango da, zuk esan duzuna, etxean grabatu, eta gero estudioan pasatzerakoan, bere kompresore, bere amplifikagailu, gauza desberdinetatik pasa, eta ireki eta itxi bezala egiten da, nolabait ere, auspo bat izango balitz bezala. Ez dakit hori soinu hori zuek nabaritzen dio zuen. Bai, eta gero zelandan kantata, hori etxeko, ezkeda bizkat, kanta honek eskatzen bana, txominek esan da dena kanta biluzio bat bizkat, kanta honen karakterra hori da. Eta da kantata, zeure etxeko intimitate horretan. Bizkat horretaz etxen da berba, eta hori marabilire, hori ezileik erreproduzu gero beste leko baten, orduan hori holantzen ikun bizan. Eta zuri Txomin, zure ahotsa hain gordin edo hain intimo entzuteak, zer sortzen dizu? Esan dizu lehen da, eta zehatik ez. Asko kostau zait, niri horrelako abesti bat egitea, eta horrela abestia. Eta lortu dut. 40 urte pasa dira. Horrela urten dizut. 40 urte pasa dira, zerbait lortzeko ez da?
Bai. Horrek ematen duen postasun guztiarekin, noski? Bai. Egita, ze polita. Gero, badago beste gauzatako bat, eta da, akordeak irekian hasten zaretenean ez, gitarrarekin eta jotzen, sinte desberdin bat sartzen da, giroak sartzen dira, handitu egiten den kantua da, konturatu gabe iaiagu. Bai. Ez que hortxera asuntu. Asko gustatzen zaite, Ikerre. Jode, izugarrizko horien duzu. Oso ondula. Bai, etxeko lanak egin. Hau da, nik esaten dudan bezala, abesti simple bat, baina ez da simple. Ematen du baiet, baina atzean dago kristonen. Hausnarketa handia musikatu. Eta zuk errapatu duzu. Eta nola egiten da hori, ez? Gehien bada, gauzak bere lekuan lasai sartzen jun, nabaritu gabegia, eta bukatzen du rumoi batean, ez? Hori da. Bueno, letrari dagokionez, esan dugu intimoa. Nik nola baitere maite duzun horren, edo maite dituzun horien, konplizitatea. Nik konplizitate bat ikusten dut hemen. Gaia, hartu daiteke nahi dentuketik, baina konplizitate baten inguruan. Nik horrela lagurtzen dut, esaidazu nor naizena bazkenean, bai, nahiko unibertsalaren gauza bat, galdutanago, edo aldatu naiz, edo kanpoko begirada horren eskaera, baina konplizitate bat, nik hori ikusten dut kantu honetan. Bai, konplizitate bat, eta igual, harremanak ebe evoluzionatzen joaten dira, eta badago momentu bat, zein da nire lekua hemen, ez? Eta, mundu desberdinetara ulertu lehike, baina harreman orokorretan dena doa evoluzionatzen da batzutan, ez dugu jakiten orain nun jokatu behar garen, edo ez dugu jakiten zein den gure lekua, edo zuk zelan ikusten arzun. Bai. Eta batzutan ez dugu onartu nahi, non gauden, hori ere. Baita. Hor esaten du beldurrari, ez jakiteari. Bai, askotan horrela izaten da. Bueno, zati bat entzun dezagun, esan da bezala, esaidazu, nor naizen kantuarena. Behar zaitu dala ere, ez zaidazu nor naizen, ez zaidazu zer bihurtu naizen. Bueno, hemen hainbat gauza ez, xehetasunetan, fijatu, esan duzu, kaskoak jazteko, eta nik uste dut kaskoak jazteko, ze hor, atzetik gertatzen diren girosinte hori, edo, bapatean, oso isilik, baina hor timbal batzuk tun egiten dutenak, eta hor dauden, ez, baina hor dauden gauza politak, ez, nik uste dut oso ondo esan duzuela, askotan entzuten ditugu gailu kaskarragoetan eta ez ditugu kaskarragoak diogunean, kable, askotan, 15 euroko kable duen kasko batzuk nahikoa dira, Hori ere esan beharra dago, baina teknologia ez, Bluetooth eta horrelako gauzak, eta erabiltzen hasten gara eta galtzen ditugu bidetik hainbat gauza. Edo kotxean, kontuz, hobeto entzuten askotan beste toki batzutan baino, hori ere gerta daitekelako. Ez, baina, hor dauden xehetasun txikiak, ez, girotxo sinte bat, aizea emulatu zari den sinte bat, ez, eta, mimoz egindako kantuak, ez, nik uste dut hor dagoela, ze azkenean, zuok elkartzen haste zaretenetik eta tuka berriro hasten duzuenetik ona, denbora bat pasa da, esan edo diskotik diskorako tarte utzi duzue, 7 kantu dira, eta 7 kantuak, hau da, mimoz eginda eta kontuz eginda daudela, ez da? Bai, arantxe. Bai, hori da.
Bueno, aurrera segitzen dugu, eta beste meloiza bat zabaltzen duzu, nahiko... nahiko potoloa dena. Bai, ze gainera da, venga, guztiei emango diegu, ez? Ez da, ez? Eta oso ondo gina, ze azkenean deseroso sentiaraziko du, ia edo nor, ez? Uneren batean, ze gizon generozazu esaten den honetan, gizontasun ereduen inguruan ari zarete, baina nik uste dut, bai gizonei zuzenduta, baina kontuz, gizarte osoari zuzenduako mezu bat ere badela, zuk zure inguruan ere begiratu dezakezulako, ea ze gizon mota daukazun, ezta? Ze hori ere egin behar da batzuetan, eta seinalatu, kontuz, hori ere beldurra ematen den gauzetako bat izaten da, baina egin behar da, ezta? Horixe da, honek alderdi biakar, ez? Alde batetik, geu gizonok egin behar dugun hausnarketa bat. Lehen da bizi, ez? Gauzak aldatzen duz, emakumik eudan iraultzi da horietzen, LGTBIQ+ mugimendu hor da, eta gizonozetan gaz. Zer nahi dugu izan, zer parte nahi dugu hartu, hemen aldaketan, ez kontraku nahi dugu izan, zer nahi dugu egin. Baina gero beste aspekto bata, zeinek ez dau sufriu gizonezko baten violentzisi, ez? Bai umik, emakumik, gizonezku geuk. Da, alde batetik, geuk geure burai esateko, ze gizon genero nahi donik izan, baina gero, atzamarratat esateko, zu ze gizon genero, zer zaz, zetan zabiz, zer nahi zuen. Alderdi bisataz hor, ez? Eta nik uste dut, ja, badala sasoi, geuk ez ibiltzeko inon peskixan esaten da ondarro, nion, ez, guk geuk geure lana emireu. Hore da. Eta ja está, osea, ja nahikude, ja bale. Eta txorrada galba batea laga, eta egin biharra, eta danok batea gauza justo baten alde egin biharra alkarreaz, baina bakotxak beran esparrun, eta guk gauza azpaka gondion. Lehengo pertsonan berbain, Bai. Lehengo pertsonan berbain, hori da gizonok asko egin duguna, baina ni ez, haiek, eta ez, lehengo pertsonan berbain, guk zer nahi dugu izan, guk zer nahi dugu egin. Zenba daukagu egiteko, ez? Exacto. Bakoitzak zenba daukagu egiteko, eta horregatik diot, ertz desberdin pila jarri dituzula, eta zerrenda horretan, ez pasara deseroso sentitzen, edo ez paduzu zure burua zerrenda horretako punturen batean ikusten, igual daukasun espilua trapu pasabitzazu dautzak endute barriro behatu. Bai, ez da. Bueno, musikalki, ja, basua txorusarekin sartzen da, gero gitarrak ere bai, hau da, gora txorusa eta flanger puntu bat ere badago gitarretan, edo niri iruditu zait? Txorusera. Orduan txorusa toperaino jarrita dagoela, ez da? Igual... Gora txoruz nahi eta goziki. Gauzak pintzeakon flanger pixka sartu zen, baina... Zeo badala izaleike, baina, bueno, bai. Gora txorusa, ez da? Gora txoruz militarra. Holaxe, eta gero distortzioak ere bai. Uste kanta bakarra dela, distorziona dela. Zer dago, distortzio mota bakarra edo kombinazioaren bat da? Ez, bakarra da. Ados. Bueno, bai. Bueno, gero baju badauke. Gero baju eta garba beran parti. Baju, eba. Txoruz bebai, eta distortzio bebai, batzutan bai, batzutan ez, da, bueno. Divertitzen geha. Hori da, hemen jolas desente. Eta gero, badira beste, bueno, berrez ere ton batzuk agertzen dira hortik. Maravilloso. Hori, oso lauro. Garai bateko informe semanaleko. Oso soinu hori, akustikoak sartzen denunean kolore berezi bat ematen dio kantuari. Bai. Ez? Oso kolore berezia ematen dio. Bai, hori aziratik eukan argi. Hemen kantan, akustika bat jonbizala, ze bizkatu hori xera aurrea eruten da ben leitmotiv bata, eta erun itxezatxute aurre jarraitze zute, bai. Soa bezuz, baina aldi beren baju eta errimu gogorra dizen ez. Hori da. Eta botza be bai. Hori da. Eta batean, okerazpana ezemen dago, Jon Salinas, Sali, ezta? Bai. Gaia hitz egiteko pertsona interesgarria ez fairi gabe. Bai, eta izan da marabila bat.
Beraz, biarratxi, isiarreaz bai, hain errezipin idogozku dana, eta, traba bat bez dana alde, eta, bueno, ederra izan da. Nola izan da, Salinasekin hartu emana, nola egin duzu, Ez que, Durangoko azopa, ni mentzat Durangoko azokan ezautu neban. Begira. Ezautu holan. Eta, izan zen, kuriosu, ze derrepente, alkarra admirate ginen, pertsona ginen. Eta gu ez gazo itxute. Hola, lehen esan duena, holako jente gaztik bat geu ezautzi. Claro. Eta bi, disku be ezautzi izan da, hala. Bai, hori, Sali ere txoruzaren maitale, besteak beste, ez da? Bai, eta horrek gitarra garbizian maitale, eta egona, ez? Eta lauro gehietako. Gero zuzenik jogendun, bebai batea, bai. Oso politxe izan zen kontzertu, eta nik jozu ez zen behatu, honen agotza etorriko da, de puta madre. Lantxen egitorri. Bai. Eta izan bai. Bai, eta, gero, ez, bere, proiektu guztiak, ez, hortxe martxan dituenak, eta gauza interesgarriak egiten ari den pertsona ezpairi gabe, Jon Salinas bere ere. Bagoaz aurrera, eta hemen telefono deia kantua dator, entzun nahi dut hasieratik, ze hor, bada gauza kurioso bat edo beste, eta entzun nahi dut. Guazen telefono deia entzutera. Venga, ba. Iratzar gailuk ez du jo, bestitan lez goxeko zazpiretan. Pasiaran irten dugu, zeru ederrak ikusi ditugu, itxasua harrotuta dago, gaur bebai. Oraintxe jabetunez, kantu bat badela, nahiko progresio antzekoa duena, Lukiek taldearena. Oraintxe hori ere. Bai. Oraintxe konturatu naiz, esaten nuen. Olako zera bat baduela, baina, ez da zer ikusirik ere gero. Askotan progresio hauek eta gertatzen direlako, hori ere bitxia delako, eta talde bitxi bat ere badelako ura, ez? Horregatik aipatu nahi izan dut. Hemen, esan dizuet, zerbait desberdina ikusten nuela, eta kaso bestetan ere badago beste kantuetan, baina hemen nabarmenago edo ageriago geratzen da, bi gitarren arteko elkarrizketa hori, bi riffen altzeko elkarrizketa hori, elkarrizketa nahiko nabarmen utzi duzue. Bai. Joko handixera, gitarra bixak, bajuketzen da melodixi, eta alkarreaz sortzen da ben, zuk esasun, elkarrizketa bat modun, ez? Hemen da Markelen Magisi. Hau da, Markelen Magisi. Ez da izelan esan. Ni joten dut beko arpegio horiek, muy txomin, de toda la vida. Argarbi eta txukunda ez da izan. Eta Markeleko berzuen antzego zerbait bestaldetik, ez? Berak ez zuen horien. Berak juntzan gora, azizan atzaparrakin joten, eta egin zuen gauza politori. Oso merengira eta oso nahi duzuna. Ez oso politxera. Da horrek emate jo abestiari, ez datezu, ostra, koño, zer dago? Claro. Eta hasierako zatixin, beran txomik ezamen eta zehatxik ez? Hasierako zatixin, melodixe eruten da ben rife, ez da gitarri, baju. Hori da. Eta gero da, kasaten dau, txomin joten dan arpexugin. Eta bitxartin, Markel da joten, bajo batek joko leuken modun. Dun, ritmo eruten, soka bakarra. Orduan hor da, bizkate rol aldaketa bata, ez? Eta, bueno, guztan gazkun horretxetan ibiltxe bai, batetik bestea eta... Eta probatu, ez? Hortik, ez? Bai. Eta zer atera daiteken, eta gero, bueno, ez, guztiari progresio bat nola eman diozuen, ze kantuak ere badu bere progresioa, ez? Ez du, akaso ez dirudiain garbi, bai, progresioa da kantua. Eta gero, bueno, hemen entzuten dena izar da, ez da?
Bai, Izar, gure alaba. Hori, aita semea gitarretan eta aita alabak abesten, ezta? Bai, beatu, helen esan dugunez, belaunaldi barrixak zelan, Eta, bueno, hau kanti, oso etxeko kanta bata, eta orduan eskatu nintzen laguntzi, bizkat biribilagoak gatuko salako, berak kanta eskio, koherentiagoak gatuko salako. Eta, bueno, oso politxe gature. Bueno, Izar alan da guzti, bilenetik guri argazki sakata, horre CD-ko argazkiak eta bereak dira eta hori, da, bueno, bide batez. Eta oso guztuak gatu. Ze bestela ez dabil musikan, Izar? Euki bai, baju jole hau be. Eta, baina... beste goza batzutan da. Hori, jarraikortasuna batzutan ere kosta egiten da, gauza giren bezala. Bueno, esan duzu ez, oso etxeko dela kanto bere, hemen telefono dei bat aipatzen da, nik ama aipatzen dezakit, amari egindako dei baden, nik nolabait ere segurtasun bila edo espazio seguru baten bila deika dabilen pertsona bat ikusten dut. Gustaten gazta hori irakurketi hoi, Nire burun ez da egon hori. Begira. Baina gustaten gazta. Gustaten gazta, gaina jentik bakotxak beran ikutu hori etxe, ez? Hau, berez da, baten bat galtzezunin, badakizu ez dagoela, baina gorputzak oraindik ez daki. Eta pekez, ostras, ezatera noa hau, Eta, bizkate horretzen ingurun berbaitzen dau. Eta, nik esaten dut amari deia, eta Izarrek esaten dau aumari deia. Eta da, geure arteko sekreto bat gaur arte. Eta hori ondo kasate zan da, eta beran proposamena izan zan da, politxo gaturi. Begira, orain, beste entzunaldi bat emamarkazoio, auma entzuteko, ez da, garbi. Orain, behin esan da gero, garbiago entzungo dugu ziur asko hori ere. Bueno, zatitxo bat behintzat, entzungo dugu, esan da, zela telefono deia abestiarena. Oraintxe konturatu nahez hor, lehen ere atentzia mandit bateria nahiko organiko soinuan dagoela, beste guztien alderatuta, oraintxe konturatu nahez, splash horiek ze naturalak entzuten diren. Hor dauden splash txiki horiek, bapatean, splash, epa, horiek ere... Pandereta zorro bat, hortxe. Hori bai, horiek guztiak elektronikoak dira? Dana. Ados. Dana. Ados. Hau da, hor lan pixkat egin duzuela, ez? Bai. Txomin, nahi du pandereta bat amen. Hori neuna. Eta Txomin pandereta bilatzen, ez da? Exactamente. Ze azkenean, soinu batzuk, zaila izaten da organikotasun horretan bilatzeaz. Ze hemen bai bilatu duzu ez, hori dentzat iruditu zait, organikotasun gehiago edukiz ezala bateriak, ez da? Bigaz, berez berak sonido, errekizinko horrek sonido oso naturala mazta beti izan du. Baina bai dugu hartu eta aldatu. Ados. Eta hau, eta zaidasun hor nahi zen igual, izango diz, eskatu isokeixen eskatzen da benak, ez? Eskatu olako beste interior bat lantzi. Bai, bat ere ez, kantuak eskatzen dugu sotasun hori, intimotasun hori, garbiagoak dira nola baita ere, ez, naiz eta hemen txorrusak ez duen utxik egin, ez, baina horrelako zehaztu dira. Txorruzik gabe ez dago tukari. Bueno, orain arte, zamendik aurra ez daki hau. Hori da. Kontuz, ja. Zeo zer argi badaukagu da, garai baten bizkati, geure etiketik itxon gatxun. Ados. Ez post-punk, ez izta izer. Baina hau dizku entzuten mazu, ez da post-punk bakarrik. Esan nahi dut. Hemen, Txominek esan da, olen zehatzik, nahi dauen guztien jau. Eta
gauza diferentitaz, eta da variedadi, baina ez dago aririk galtzen. Ez da, zelan azaldu hori... Bai, ez, badauka enpake bat, baina egia da deneterik dagoela, eta hori gainera kantuz kantu ikusten da, ez? Gero gainera garbiago, ez, honetan urrengoan kolorentzangan, desente garbiago geratuko da hori, baina hori ere aipatuko dugu. Ze bertan urtuko da, kantu oso bitxia iruditu zait, sonikoki beste unibertsu batera eramaten gaituzue, unisono batzuk badaude instrumentuen artean, ez bat, tarte baten bakarrik baizik, eta bapaten konturatzen zera, ez, orain bi hauek ari dira unisono bat egiten, eta ez orain hau, eta holako bidaia xelebre bat egiten diguzue, eta sentsazioa da, eta hori esango didazue, edo ez, sentsazioa da, geruzak gutxi dituela kantu honek. Ez da karrazko, ez? Ez, hau, bestekin konparata, ez, Txomin? Ez que honek kantin iztoizi oso xelebre, Josu, leheno bertzioa nola esan. Bai. Akustikarekin bakarrik nik kantatzen. Begira. Bai, bueno. Zartu nion beste gitarra elektriko hori, eta teklatu ez da eta fuera, guztika ez da ez. Baina, honekin gertatzen zait, eta oraindik ere, ez dakit, gustatzen zaidan exagerazio bat, o ez zaidan gustatzen. Zerrago, limite horretan, olako gauza bat, hain berezia o diferentitu batzen dut, baina, guztuan nago. Batez isierren nola besten duen da, pasara. Hori esan berren. Bai. Hori dagoela, bapatean isiar oreja. Hau ere, nola lortu duzuen, nik jakin nahiko nuke. Ze... Txomin de famau. Olako gauzetan txomin de famau. Baina, esan dut, abilezia bereziot, ze ikusten ari gara, ia guztiak, badakit kontzertu emate edo beste manduela maixeiti isiarrak andoainen egin zutela olako iruzpalau kantuko agerpen bat, baina guztiak, garai hortako emakumeak, itzuli diren honetan, isiar da pixka bat, fokotik aldenduta mantentzen dena, edo saiatzen dena, edo ez dakit, eta bapatean ikusten duzu, ez, batukaren diskoan dago, eta esatu duzu, nola? Eta ez dakizu zelako implikata gaina. Eta gu, egon gaz, gexaua ezin jau eskertu. Marabillozu izan da. Txomin, nola lortu duzu? Hombre, baku ezautzen ga ondarrutik, Marabiko festivaletik eta lanik atortu zan da hori. Eta egon baten zanean eta zehatxik ez, Josu ezan, isierrek zehatik ez dutzau esaten. Naiko da, ez da. Nik uste baiatz. Segun zelan esan da, zer presentatu eta uste bai, zaina abesti hau, abesti honek ez doak ikusirik isierrekin, lehengo isierrekin. Nik uste hori gustatu zaiola. Eta esan nionin, da dira nola doan, esan nion, ez dena egoitik eta nire bizka betik eta suabe eta esan nion, bai, txumen, ja, nire plan horretan da. Nik uste eroso sentidu dela, eta hori garra iten dela, eta horretik edo zertu dela. Begira zepolita. Beste galdera sortu zaidana da, haunek Kirmenen hitzak ditu, Kirmen Uriberenak, hauek noizkoak diren da galdera. Ze, klaro, nola aurrekoak garai batekoak ziren, hau ere garai hortan sortutako ote den galdetzen dio buruari. Historia polita ere. Abesti honetako bidali zidan letra bat. Eta luzeia zen. Eta bilatu nuen, 1908 bat, eta perfektua zen. Hau da, lana eginara zizenion? Bai, esan entzan, Ania, a ver, hau besti hobeto gatzen da, zer dinoztazu, eta ondo, politxea alaka. Ez, baina, berak ikusi zuen hori, Bai, etxendo oztaz, guzti bai. Eta barrixe ze, tranquil, barrixe engotzau kanta barri bat. Begira, ze polita da, berak ere hori onartzea, ze bera ere, bere exigentzian egongo da, noski? Bai, exigentzia handia. Horregatik, zekero sinatu egin behar du, esan nahi dut. Eta bat zerbait sinatuta doanean, begira, hortaz berriz ere 40 urte atzera egiten dugu, bertan urtuko da. Gauza politak 40 urte atzena, urte batzuk atzera, baina gaur egun ere ekarreta. Kantu honetan. Gauza bakarra disko guztian, ordungoa. Hori da. Ma hitzak dira, ordun
urrungoa musika da, urte bete ipestakar. Gitxia. Bai ba. Entzun dezagon. Norbait iritsiko da edozein egunetan baina bezala ilargia egingo du Para jauzirik harritik bitxipi bat bertan galduko da gure irudia hautsiz Norbait iritsiko da edozein egunetan baina bezala ilargia egingo du Norbait iritsiko da edozein egunetan baina bezala ilargia egingo du ilargia egingo du azalak Bueno, hortxe, entzun dugu Ixiar Orejaren beste erregistro berri hori, eta... Buka horretik abesti honekin gauzatxoa. Bai, noski. Ederra izan zen. Ez dakik gaina jozu entera zen horreaz. Lastra, nahaztuta gero jainda gero dana. Junginanen azkanengo hori etxea, jozu. Bai. Revisina y horretik zazten. Txomin, una cosa, que me he vuelto loco con esta canción, ¿no? ¿Por qué? ¿Qué pasa? No habéis hecho lo mismo en el estribillo. ¿Cómo que no hemos hecho? No habéis dicho lo mismo. ¿Cómo que no hemos dicho lo mismo? Y Xiar decía, Ilargiak egingo du Jan, y tú decías, Ilargiak egingo du Han. Y yo no podía poner bien eso. La verdad es polita, euskararen... Bai. Polita da, Bai. Gu ez gina konturatu, eta berak esatzen, hai, un fallo. Ja, guk naturalagoa ikusten dugu, konturatute be, bai. Ondo kasaten dugu. Noski, eta bakoitzak berera egin du, ez? Hoxe. Begira, hizkuntza batek ze aldaera izan ditzaken, hori ere. Ez gina konturatu, ez Ixiar, ez ni, ez Josu, ez señor. Claro. Bakoitzak entzuten zuen eta ondo entzuten zuen. Guri ez tozku belarrire horreketzen. Zegu nahi desan hori, natural topaten dugu, ordu. Eta gauza bitxia da, Gipuzkoar batek Jan esatea, abesterakoan ere. Andoainen. Andoainen, ez? Hori ere, zerbait, hor ikusten da, bera batuan ohituta zegoela telebista aurkezle, debilizen garaian, eta oso barneratuta zeukala irakurtzerakoan Jan, ez? Eta jendeari abesterakoan Jan esatea. Bueno, hemen, bakoitzak bere ez gauzatxoak izaten ditu, eta, bitxia. Kolorean zanga, bapatean, funkia. Bapatean, funkia. Ze gero dinamikek beste giro batetara eramaten gaituzte, eta hori da guztia, eta gero azken zati epiko unkigarri bat du kantu honek, baina funkia da hasieran. Nola sortzen da kantua? Hasieran da gehiago, bai, hori. Nola sortzen da kantua? Ez da gatileaik. Nik uste dut hau era zehatzik ez. Barro ni beti izana zemezarra ezazten eneko bera eta nik adizia eta bera lagunduztan entzit. Ezazten, joatxe. Baoka rollo tolkijiz gitarrero hori, ez? Bai, hoxe esatea junaz. Nik uste horti doala asuntua. Begira. Eta horrek eraman nindun nik gitarra horrek azrintzanen eraman nahi ninduen horrek. Bai. Azkotan kantatzen honela da. Berak duten da. Eta beste honen leho gauza esmatu nuna, kuriosismu da, parada da. Eta gero egin nuen beste. Begira. Zu, ez da, akorda gauza kontu, zutxomin, etorri zinean lokalea, eta hau netxeaz nahi du gauza batein banabile, eta zinakoten, eta ia zan, hoize, eta ia zeukasun argi, zein izango zan hori
riff funkixe, eta hori zerreaz eskonduko zan, zein izango zan erantzune, baina ondiokan, eta neu berun itxun horraxe, hasieretako sasoin tokin jetz asko entzute gendun horretako sasoi horreta, ez? Eta oso politxu izan da ikusti kanti azten, eta derrepente hartura den hori brillute, hori kolore guzti, ez? Eta gero, hitzak, bakotxak beran horrein dauz hitzak, baina ezke gero gauza askoraz komunin. Eta emoten dau, aproposen jauzela. Kuriosizimo hoxe. Ondiokan konektata jarraltzen dugu. Kolorean zanga egitea ez pentsatzen duzuenean, buruz murgil egitea dela, ezta? Bai, ez da zertan buruz behizan, da ureta salto. Salto egite uretara zuzenean. Ados. Ondoran esan da, zangara bat egitea, no? Ez da zertan buruz. Ados. Hemen ere John Shalinese... Ba, hori da. Ezin asmau, zanga. Ezin asmatu zanga esaten. Zranga. Baina atzanin oso politxo gatu. Gero, oso ondo zuen, zetan politez izan. Ikasi arte, ez da? Eta honen, abeste bertan, kuriosoa da, eta hasi gara, asko gustatu zitzaidan melodieto. 3 bat egin ditu. Asko gustatu zitzaidan. Pentsa. Estiloagatik akaso? Estiloagatik, bai. Claro. Izan erreza. Oposin dago, nola gero. Claro, batzuetan akaso hain barneratuta dituzun gauza batzuk dira, ez? Esan duzuna, hain beste entzun duzu, gero gustura geratze hori ere koste egingo dela. Begira. Hitzak, nik pixkat ikusten dut, kolorean zanga, zuri beltzetik kolorera maitasuna lagun. Nik pixkat horrela ikusten dut. Hau da, maitasun historio bat sartzen da, zuri beltzetik koloretara pasatzen gaituena. Ez dakit hortik doan, nik horrela interpretatu dut. Josuk esan dizun bezala, asko gustatzen zait hori. Bota. Keba. Nitza bezera gizartia hori bat. Ados. Popako bat. Ados. Azken bola... Beste popako bat. Bai, karta bat idatzi bidot, iai esango zat, zelan idatzi bidoten. Ez da izen berda, iai esango zat, zelan berdoten. Eta beste dauz asko. Ez dau pentsaten. Ez dau pentsaten. Ez gaparaten gauza bat etxea inusentek esetako honen laguntza. Ez da inusentek esan, horrek inusentek esan atzetik beste ideologisa bata. Hori da. Eta horrek bihurtzen gatzu grisak. Horrek bihurtzen gatzu grisak. Ordu niri de, guazen urretan zangatxea, da guazen astea geugazenak isaten ustabe. Begira, zondo. Hori da. Baiz, aurrekoan begira, horrein esan duzula, ez, adimen artifizialaren erabilera eta bat eta beste, eta orain, jakinda, ez, Alemaniara zoaztela, aurrekoan, olako ari bat irakorri nuen, ez, jendeak galdera bat egin, eta erantzunak, eta, nola egiten zuten garai batean, zera gabe, mapen aplikaziorik gabe, bilaiatzeko. Eta erantzunen artean, alperrikako kilometroak eginda, edo galdu eta esan, ez gara horra iritsi, baina hemen geratuko gara, eta horrelako ez da izan gauza, eta errealitatea zen, mapak irakurtzen genekigela, ez? Bai, eta jenteari galdetzea ere ez zigura inbesteko lotza emoten. Ez dala, ez dala pasaten. Eta galtzea ere politza zen. Bai. Ez, eta gaur egun, ez, nola ibiltzen garen, lerdoa bezala, kontuz, mapen aplikazio baten atzetik galduta. Ze hori ere... Bai, hori ere gertatzen da, hau da, ustetan hobea den horretan, sartu eta galdu, ez? Ostras, ze hori ere zer pentsatu ematen duena da. Zuek Alemaniara bazuazte, hau da gauza bitxietako bat, ez? Nola lortu da, nola sortu da Alemaniako aukera? Atzo mi famau dalako. Oso luzea izan da, oso luzea. Hau ondala urte bi edo, izango zen. Aleman bat etortzen da batzutan Euskal eta hori, bera kontzertu eta egitean. Eta esantzen gure lagun batei, gustako azten jotaki eta torti eta ez da eta... jotaki eta torti nahi bazu, txomini aldorbaen, porque uran bat eixide, iztiakekoa. Claro. ¿Nes? Eta hortiari hortatik hasi tiratzen, eta bai edezute dana, eta ez da geze, gujungo inake eta hori, eta hori sortatu da. Edo betxi lagun hartu dugu gurekin juteko, eta netzat kristona izango da.
Bai. Bilekuta. Aventuri. Abenturatxo bat. Gero... Bai, hori bai, beste aventura izan da, behatu, hauek koloretan zanga egiten dute, Ez daukate WhatsApp, ez daukate email, ez da erreza, komunikatzea. Telefono batera deitu eta suertea izan, Anantzen, bai. Mira, akaso faxez, ez? Oraindik ere baten bat. Batek badu emaila, besteak ez. Eta gaina, hori gehiago esango izut. Behar zuen dana fizikoa. Viniloa, dosierra, argazki. Dena fizikoan. Fizikoa. Zeo. Abizatu digute, txartelak eta ez diala erabiltzen, leko danetan, eta bat, dirua emateko, eta badago horri irauketa bat. Claro. Bai, erresistentzia bat, ez? Nola baita ere, datorren ez, daukagun gizartearen aurrean, oraindik ere, frenu bat, ez? Zuk esan zuna, beste modu batera, lasaiago, kanpotik gehiago egonda, beste kontrol bat zure buruarekin, ez? Hori ere, aztu egiten zegulako askotan, ez? Kontrola galtzen dugula gure buruarekin, eta hori guztia. Bai, ze fizikoan, viniloan atera duzu, kompaktuan ere bai? Arrebez, kompaktuan atera. Viniloan ez duzu atera. Nahi genduen atera, baina, presupuestu, ez du. Claro, ez du ematen. Grabatu, lastrarenean grabatu duzu, etxean aparte lastrarenean? Bai, tiopeten graba, eta gero lastrak horre, errekalden lastrak, eta Txufo Wilson empty filesekun magixiaz, Etxean ere, asko landuta, gazedanak eta horiek. Zergatik batuka, baterik gabe da, gaur egun asko alda horregatu. Noski baiatz. Zuzeneko gehiago ez dakit non dituzuen, gero Euskal Herrian baute dituzuen? Bai, Bilbon bebadakau, Pasai Doni banen, Dabadaban Donostin, Petxiaz, Iruñan bebai, ez? Hori. Joko dugu ere. Eta Lezindone joko dugu, eta bueno. Hor gabiz. Eta deitzi daka jenti, guztua jungo. Hori da. Anima. Ziur baietz, hortan... Anima geuaz koloretan zangatzen. Naiz eta itzali gabeko iritik bidali duzuen gutun bat, ez? Nola baitere... Ez dakit itzali gabeko iritik gutuna bidaltzearen ondorio den gero koloretan zanga instrumentala jartzea da. Bueno, ilundu egin dugu eta kolore pixkat emango diogu guztiari ez. Txantxa, itzali gabeko iritik gutunak... Badu olako kutsu nostalgiko bat, ez dakit, gitarrek ematen dute olako rollo british bat, ematen diote guztiari, naiz eta akustikoak, sinteak, beste giro batetara eramaten gaituen, eta zer esanik ez, horrentzuten dena lauta da. Teklatu bat da, berez. Bai, teklatua lautera eraman da. Bai, nik lastraekin hitz egiten, esaten, berez, abesti honen abatu hau sortu dira lehenengo hitzak eta gero musika hainbat kantatan, ez? Eta bat hau zezan. Eta izan zen, Haruki Murakamiren liburu bat irakurri ondoren etorri gaztan olako buruko neure honek, ez? Eta iruditzen gaztan oso unibertso egokixezala hainbat gauza planteateko, ez? Da bizkatamen diskun bada flotaten kanta baten baino gehiagoatan identidadin inguruko osnarketak edo zalantzak eta bizkata hauxe da, ez? Zein da itzalazu edo ni edo zu. Eta berez, japoniar baten liburutik sortutako idea batzutaz, kontanetzan hori lastre, baina gero melodixik eruten nitxun, ez da, musika rusure. No sé por qué está en lastra, pero a mí me pide balalaika. Begira. Eta atzanin, hasierako tin, olako badagar, olako melodisa oriental bat, eta gero hori, eta koros y danzas del ejército ruso, eta bizka... Hori esan berren, kor hori, zer da, sinte batekin egindako koro? Bai, ez da? Bai. Izugarria da, benetako. Bai. Izugarria da gu biok ipine gendun aurpegi hori entzun duen. Hori bere barretik ertez. Increíble izan zen, ze eudan txufoaz da lastras lokalin, eta musiki pintzen da bitxartin, azizan hau joten, eta lag baten da, lastra, pero esta es nuestra canción, sí. Neban ez autu. Eta hori izan zen, flipante izan, ostras, de repente hartuan karakter bat, Claro.
Bai, ikaragarrixe. Esan duzu, bueno, itzalaz, nizu, hori batetik, baina nik zalantza bat dut, eta hori, bueno, liburuaren egileak akaso jakingo du, irakurtzen duenak ez dakit badakien, hiriaren eta herriaren edo inguru ruralaren arteko dikotomia bat ere adierazi nahi du hitz hauetan? Berak Murakamik ez dakit, baina hori nire gauza askotan agertzen den gauza bat da. Ados. Batez be bideoetan. Ados. Bideoetan nire bideo askotako roioa da, zeukontxe aipatu dozune. Eta hemen pasaten dana da, bata dago, arresi batez inguratuta dagoen hiri batean, eta bestea dago kanpoan. Eta kanpoko horre idazten dio gutuna, eta azkenean ez dakizun orden nor, eta zer da, zer. Horregatik, zalantza hori horregatik sortzen zitzaidan, esaten olako figurak... Ikusi zuzuk, Bai, ez dakit, akaso herrikoa naizelako eta irian harrapatuta sentitzen naizelako da, kontuz, Bai, eta ni bixetan bizinaz, ni bilbon bizinaz, aste burutan ondarrore jutena, eta bixak gustaten gataz, baina batzutan irisak itxoitzen hau. Bai. Eta, bai, hori nire lana askotan ikusten den gauza bata, tonika bata. Ba, begira. Gisa honetara, itzali gabeko iritik gutunarekin. Bukatuko dugu, kolorean zanga instrumentala hor dago, ez dugu esango, zazpigarren, niretzako 8. kantu bat bezala gehatzen da, eta zuek 7 esan duzen, niretzako 8. bat ere bada hori. Sorpresa, bai. Hori da, eta esan da bezala, Euskal Herrian bat izango dira, Alemaniatik bira ona izan ezazuela, disfrutatu ezazuela. Eskerrik asko, Eta buelta, txokoren batean elkarrik usteko moduan garen, eta zuek, aurrera egite da besterik ez, ze horrako lanek, esan duzen ez, belaunaldien arteko konexioa ere lortzen baldin bada, ez da gutxi. Zorionak, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri. idazten dizut arrezitikat zauden horri animalia hilak erretzen dituzten hiri ontatik aspaldin izan nintzen itzalorri ametzaztuak irakurtzen ematen ditut azteko egunetak ordurik gehienak apaletan libururik ez duen hautzez betetako liburutegian erlojuk ez dauka horratik preso egon zinen plazan beste itzalak hiltzean dira gorputz bero baten faltan gorputz bero baten faltan zugandik alderatu nindutenetik ez daukat argi enaiz ziur hagin usteldu baten legez erauzi zintxustenetik nigandik zalantzak ditut enaiz ziur itzala zuzaren edo ni naizen ez daukat argi zalantzak ditut
zaitut kezutabe luze bat zerurantz iluntzea ailegatu dela eta iria begiak itxi